bukatzen ari zauzu. Lehen helmuga gisa hautatu nuen Berlin. Lehenik museora bisita bati ekin. Gero karrikan ibiltzen hartua dut atsegin. Urtero egin beharko nuke hau berdin. Orain ostatua naiz, garagano batekin. Eguna sekula netzait, horren laburra egin. Berehala egin dut nerekiko mundua. Egununtan orenak dirudi segundua. Lehen zeinen haserre geunden, odei eta mundua. Hemen dena da ederra, ederra ingurua. Apuntazo hartzea nuen ni helburua. Zeinen lagun onak diren nik da neure burua. Orain ohera noa, burukoa izara. Erabaki hartzeko haseran ze igara. Baina